eta luxuzko gonbidatu batekin bueltatzen da zikloa. Bernardo Atxaga daukagu gaur gurekin. Nik ere eskerrak eman nahi dizkiot Gipuzkoako Foru Aldundiari, Kultura Sailari gonbite hau egin izanagatik. Gaurko jarduerak euskal literaturaren bi izen handi batzen ditu, biltzen ditu, Baroja eta Atxaga, Atxaga eta Baroja, eta biak hainbeste miresten ditudanez, niretzat privilegio bat da, plazer bat da, hemen izatea. Aurkezpen hauetan, ohikoa den moduan, hasi nintekeen, esanez, Bernardoren hainbat liburu aipatuko nituzke, guztiok gogoratzen ditugunak, Bianai, Obabakoak, Gizona bere bakardadean, Soinu Jolaren semea, Nebadako egunak, Zazpietxe Frantzian, eta hainbat, novela, ipuña, saiakera, aurre eta gazte literatura denak jorratu ditu. Aipatuko nuke ere, bere sari zerrenda luzea, Euskadi saria, Espainiako narratibako sari nazionala, eta hainbat, bestelako merituak, Jakiundeko kidea, Euskaltzaina, horrela egon gintezke denbora asko. Asko baitira Bernardo Atxagaren merituak, baina utzi dazue labur-labur beste modu batean aurkezpen honi heltzen. Segurazki Baroja da 20. Mendeko lehen erdiaren euskal idazle nagusia, Unamunoren baimenarekin agian. Eta segurazki ere, beste izen handi batzuen baimenarekin, Atxaga da 20. Mendearen, 2. Erdiaren eta 21. Mendearen puska honen euskal idazle handiena. Nire ustez honek elektrizitate berezi bat ematen dio gaurko jarduerari. Eta segurazki ere, Bernardok bere ohiko apaltasunez, ies egin nahiko lioke elektrizitate horri. Baino, Bernardo gailurrak baditu bere morrontzak, eta hori onartu egin behar duzue hor zaudetenak. Bi izen handi hauek elkarren parean jarrita, edo behintzat neri hala gertatzen zaitia, ekidi ezina da zera pentsatzea. Konpartitzen aldute biek idazle bezala mamizko ezaugarriren bat. Eta nik baietz esango nuke. Eta ez bat, baizik eta gutxienez bi. Alde batetik, biek egin dute ordura arte berezko errepresentazio literarioa ez zuen euskal errealitate baten erretratua. Eta horrexegatik biak dira, nire ustetan, errealitate horren interpretaziorako molde eraginkor eta iraunkor baten jabeak. Ez dira bakarrak, noski, baino bai atenditu beharrekoak. Biek dute nire ustez ezaugarri hori. Eta bestetik, Barojak eta Atxagak, Atxagak eta Barojak, zera konpartitzen dute ere. Gardentasun estilistikoa bezala izendatu dezakegun ezaugarri bat. Barojaren kasuan, askotan aipatu izan da, tira, deskuidua dagoela bere estiloan, nola baiteko zabarkeria ia. Baina horren azpitik, gardentasun bat dago eta gardentasun hori bizitzaren ibilbidea modu zuzen batean, direkto batean jasotzeko gaitasuna ere. Ia nahi gabekoa. Atxagaren kasuan, ordea, gardentasun horrek ez du deskuidu edo zabarkeriaren azala, sakontasun poetikoak esango nuke sostentzen duela bere transparentzia hori. Baina biek egiten dute ies literatura puztu batetik. Sakoneko paralelismo hauen helburua ez da, noski, aurkezlearen zat, tira, erresago egitea aurkezpena eta minutu pare bat betetzia. Susmo bati nolabaiteko forma eman nahiko nioke paralelismo horrekin. Eta da, ez ote dute idazle handiek bat egiten zenbait intuizio unibertsalen inguruan. Gai politia, seguru beste momentu batean jorratzekoa, edo agian gaurko Bernardoren hitzetan
landuko dena. Gaurko jarduerak ere badu nire ustez beste ezaugarri pizgarri bat. Eta hori da idazle handi batek, beste idazle handi bati serio heltzen dioenean, ikerlari, kritiko eta adituak baino sakonago doa. Argi gehiago pizten ditu. Muinera gehiago hurbiltzen da. Eredu asko daude literaturaren historioan, jorratu gaitezke Eliot eta beste asko, Borges batek tradizio literarioari buruz dioena, hor geratu da, baita ikerlarientzat ere erreferentzia gisa ez. Beraz, bidean, gainera bere buruaren nolabaiteko erretratua egiten du serio beste idazle bati heltzen dion idazleak. Beraz, nik uste ezin hobeak direla ekitaldi honen osagarriak, Baroja eta Txaga, mila esker Bernardo hemen izateagatik eta zurea da hitza. Gailurra aipatu duzu eta agian zutik jarriko naiz. Areta gora goioteko. Oso da. Eta hala ikusi egingo zaituzet, entzuleak eta ona etorri zarete, no? Mila esker etortzeatikan eta mila esker Iñaki Gabaraini berari esan nion joan den astean, bere ikuspuntua eta bere literatura ikusteko era eta baita ere nire liburuak ikusteko era oso zehatza eta oso zuzena iruditzen zitzaiela. Eta asko laguntzen zidala, ze galdera ona eskatzen dute, naiz eta askotan, o maiz ez izan gu gai erantzun hori emateko. Baroja. Uste dute, geota sinistua honetaz, ba, itzaldiak eta ez dian eretzat gaur egun gaztetan ziena. Gaztetan, uste dut, azaldu egin nahi nuela, ez? Ze irakurria neukan da, ze pensatu bat da. Gaur egun, areago pensatzen dut, izketaldi hoik, hain zuzen ere, izketaldi direla, zentzu erzilan. Esan edut, bueno, itzaldia da, bai, ordu betez, ni bakarrik itzen godet, ondo. Baina ez da nire auzila bakarrik baizik eta zuena ere bada. Are eta gehiago gaur. Baroja dugula gai, ze Barojarekin denok izan dugu harremana. Eta beraz, izketaldia erresagoa da. Denok dugu gere Baroja eta orduan besteak zerbait dionean berari buruz, ba, norbea pentsa dezake, ba nik holaxe pentsatzen dut, o ez dut hola pentsatzen. Beraz, nik nire gogoeta orain eskainiko dizuet, eta segurazko ez nahi bezain arteze, o nahi bezain zuzen, baina behintzat nire ideia nagusiak, behintzat adieraziz. Ba, egun otan, hilabete honetan, ari nintzen, lehen irakurritakoak berriro irakurtzen, eta batez ere ari nintzen bere memoriak irakurtzen, Barojaren memoriak irakurtzen, 8 liburu edo dira, eta hoien artean batek euskeraz izango litzateke udazkeneko euskerilak edo horrela, ez? Eta hori irakurtzen hasita segitun, nik neonek orain dela euskalo, 20 urte agian, egindako azpimarra batekin egokitu nintzen. Azpimarra horren onduan zeon ikur bat, galdera ikur bat, eta azpimarra hitz honi zegokion eta irakurri beharra dukat oso zaila delako. Hitza zen riparografo. Riparografo. Barojak dio bere buruaz ari dela, eta memoriak egiten ari da, urte asko pasa dira, idazten hasi zenetik. Eta dio beha dela riparografo bat. Eta esaten du, riparografo zala Greziako pintore bati, ba, irainez esate ziotena zergatik eta eguneroko gauzak pintatzen zituelako. Eguneroko gauza arruntak, sukaldeak,
esaten dubeak, gozotokileak, zapatagileak, horiek errepresentatzen zituela, ez? Eta beraz, gauza arruntak, eta hori nolabait hartzen zala garai hartan, ba, arteari egindako burla bat bailitzan. Jakin beharko dezue, o jakin beharko genuke, edo badakigu, ba, urte askotan, mende askotan, ia 19. mende arte, hor alako esaten da maila teoria bat zegoen literaturan. Alegia, gai nagusiak, eman dezagun maitasuna, eriotza, holako gai nagusiak behar zuten derrigorrez estilo aldetikan ere halako nagusitasun bat, halako tonu nagusi bat, esa tonu haundila behar zuten. Eta beste gaiak, kasu honetan bat taberna, tabernako kontu, kontu jende arruntaren kontuak, horiek nunbait azaltzekotan, genero komikoetan azaltzen ziren. Normala zan, teatrora joatea eta ikustea halako representazio dotore bat, printzeak, printzesak, damak, zaldunak, eta gero tarte batean, atxeden aldian, ordu nateratze zan, eta jostailu komiko bat ikuste zan, eta horra zaltze zan, esango genuke jende arruntaren bizimodua. Hori 19. mende arte gertatu zan, salbuespenekin eta salbuespenen artean, zalantzari gabe Cervantes eta pikareska deitu zaion novela modu hori, baina oroar hau egi bat izan da mailaren teoria. Eta esate du Barojak, Pireikus hau zan pintorean unbait, nik sekulez dut ikusiaren ezer, baina Pireikusek sukaldiak eta pasteltxuak eta pastel dendak eta horiek egite zituen gauza arruntak. Eta ni ere, esate zu, ni ere alakosia naiz, ez ditut gai nagusiak, jende nagusiak, ez dit bate jende nagusiak ardura, ez dit bate gai nagusiak batere ardura, ardura didate gauza txikiek, herri txiki bateko gauza txikie, jende apalaren gauza apalenak, horiek didate ardura. Ez du esaten Barojak, ze orain honetan, orain dela 20 urte nunbait, artean ez zegoen makinarik, gauza jakiteko, ez zegoen entziklopediarik jakiteko, orain bai. Orduan, orain dela 20 urte azpimarratu eta galdera bezala utzi nuena, orain aurkitu ahal izan du, ibili naiz batea eta bestea, ez da erresa izan, behin bakarrik azaltzen da hitz hori sarean, baina azaltzen da, eta seguru Barojak irakurri zuela, Mario Pagano izeneko idazle batek 1819 egin zuen liburuan. Eta liburu horretan azaltzen da hain zuzen ere izen hau, riparografoa. Ez du alare Barojarek dion gauza bera esaten. Barojak zur jokatu zuen, eta esan zuen sukaldeak, gozotegiak, zapateriak. Baina baita ere esaten du Mario Paganok nunbait riparografoak baita ere gai bezala hartzen zutela Le Botteghe di Barbieri eta baita Molte indecenti lascivie. Ez ustete ulertzen dala. Eta hain zuzen ere hori Barojak bazekien, baina zur jokatu gara zon, jakina, memoria gatera zirin, 1940 eta zakit noiz, eta bazpare hori ezkutatu egin zuen. Hoera horri, nik uste dut, deitu barko genilokela, Barojaren muina. Uste dut, eta horretan, Iñakik esan duenarekin, erabat bat nator, hori joera bat izan da, estilo bat izan da, agian Barojak aurrean jarri zuena, eta gero denoko asko hartu duguna. Barojak muin hori du, alegia berari, inporta zaio, batez ere, esango dut, bizimodu apalaren, jende apalaren bizimodua. Eta haren edertasuna. Berak esaten du, behin baino gehiagotan, lerderaz dago eta itzuliko dizuet, berak esaten du, jende asko uste du, pobreen bizitzan, ez dagoela edertasunik. Nik kontrakoa uste dut. Uste dut, jende pobrearen bizitzan, jende aberatsaren bizimoduan, baino edertasun gehiago aurki daitekela. Esaten du gainera normalian,
jende aberatsaren bizimodua erretratatzen edo aintzat hartzen duten arte lanek gehienak kursiak dira. Hola ulertzen dugu, hori onartu ezkeo, egia esan elkarrezketa, ja, egina dago. Hori da funtsezkoa. Eta Iñakik esan duenaren ilotik, nik ere soka horri heldu diot. Hori da baita esango nuke fede artikulua. Hortekan aurrera nahi dana, baina hori da oinarria. Oain, beraz, ulert dezakegu oso ondo, zergatikan Barojak ez zuen maite, eta barkatu, Donosti. Ez zuen bat ere maite, Donosti. Zagit konturatuta zaudeten, berak ez zuen maite, da nahi dana esango da, baina berak ez zuen bat ere maite. Hain zuzen, bere aitari buruz ari dala ere, eta beaita Serafin Baroja, ba, izue, Sarriegiren, Donostiako martxan, letra egin zuena, eta bar, eta nahiz eta beak beti esan asko maite izan zura, eta ze guraso ona izan zen, ala eta guztiz ere esateu, ezin detu lertu nera, eta bere elburu bakara mundu honetan, da Donostin bizitzea. Eta, aregila, zergatik ez zuen maite Donosti, eta zergatik ez zuen maite Bilboko, esango nuke, ez bakarrikan Bilboko industrialak, edo Bilboko burgesia, edo mengua, ez da Bilboko ideiak ere, alegila Sabino Arana eta Abarren ideiak ere. Ba, ez zuen maite, ze berarentzako hau, ez zan jende apalaren lekua, Bilbo ez zan jende apalaren lekua, baizik eta leku hori zeon iriz kanpo eta azkarresan da, zegoen herri txiki aldea, mendi, itxas, ertz eta olako tokietan. Alegila, zergatikan hurbildu zan, eta nik hori askotan ikusi dut euskal literaturan, zergatik hurbildu zan Baroja euskaldun jendearen gana, alegia, kasunetan da, euskeraz mintzatzen zena ere, ez? Eta esango nuke, azkar, baserriko jendia, marinelak, arrantzaliak, hartzaiak, zergatikan hurbildu zen. Uste dut, aresti ere arrazoi beragatik hurbildu zala, ba, gizartean azkenak zirelako. Gizartean azkenak zirelako. Gizartearen piramidean, behaiek zeuden, bebean, gu geunden. Zan izuke, gure aitona, manek, aizeuden, bebean. Eta beraz, hor berak aurkitze zuen, behintzat hurbiltzeko lehen arrazoia. Itz hori, bere aitorpen hori, irakurri behar daukat, riparografoa zala, hori hain zuzen dator Baskoniana izeneko atal luze baten atarian. Alegia, euskaldunei buruz hitz egiten hasi baino lehen, berak egiten du aitorpen hori, fede azalpen hori egiten du. Eta gero dator Baskoniana. Eta orduan ikusten dugu, eta niretzako ere gero azalduko dudanez, ondo egonda, edo ez bakarrik orain, baizik eta azken urteotan da, berriro ostea, Baroja hartzea aintzat, oso ondo etorri da ze, izan da aldi berean errepasatu, Baroja eta aldi berean errepasatu gure bizitza, ez? Nere bizitza, kasu honetan, ez? Ba, ikusten duzu, Baskoniana irakurritakoan, alde batetikan maite du olako jendea, esango deu, baserri da, jendea, maite du apala delako, eta, baina baita ere gero ikusten duzu, ze Baskoniana hortan, ze ekartzen duen bere orrialdetara, zerk deitzen dion, zer zaion berari interesgarria. Eta oso berezia da, eta oso polita da, ze aurrenekoa aipatzen, azkue aipatzen du, eta ekartzen du, azkueren histori bat lamiei buruzkoa. Eta gero ekartzen du histori bat, baita ere, ez dakik kasu honetan ustez Julio Caro Baroja bere ilobak ekarritakoa, eta beste bigarren adibide hori da, baita ere ba, zakur bihurtzen omen ziren gizon batzuena. Ez? Bera nun gauden, ez? Herri literatura, herri kulturanik gara. Baina gero ze aipatzen du? Aipatzen du Fernando Amezketarra. Eta gero aipatzen ditu kontrabandistak. Eta baita ere aipatzen dut, esaten du Euskal Herrian dagoen poeta moderno bakarra, eta harrituko zaitezte, esaten du Bilintz. Bilintz iruditze zaio, hemengo poetaik onena, beste norbaitekin, baina batez ere Bilintz iruditze zaio. Edo baita ere, ba, beste batzuk hemen zerrenda bat egin nun, Mateo Txistu, aipatzen du, eta aipatzen ditu
oso polita da, ze indartu egiten du riparografoaren ze esan nahi duen. Berak esaten du, ze zoragarri ja, ze polita dan, euskal jendiak, beti egia mendiko, euskal jendiak hitz batzuekin egiten duna. Esate baterako, erderaz, celebre, da alako gizartean, alako haunditasun bat daukana, alako botere bat, alako diru bat, celebre, persona celebre. Baina euskaldunak hartu dute hori, eta benetako riparografoak bezala, hori bihurtu dute celebre. Eta esaten du, celebre da azken batean, bo deno daki guztelan celebre, ez? Erdi, ba, hori, ez? Oskortila, oso herri, oso apalen artean, apalena da celebre, ez? Eta berak dio hori. Bueno, iztuetare aipatzen du, eta iztueta aipatzen du, eta esaten du, kontxesiri ze kanta erra dan. Aldiz, aipatzen baldin badu Usandizaga, bueno, Usandizagari buru, ez du hitz on bat esaten. Esan nahi dut, beak, beti dauka oso garbi, zer dian bi maila horiek, eta nola beak maite duen bat gehiago, eta gaina iruditzen zaion ederragoa. Hoi da oso, zerrenda hau ikustean, eta honekin beste alderdi bat barojari asko gustatu izan zaiona, eta oso eskutuan egon dana, ne ustez gero azalduko dut zergatik. Izan da, aukeratzen dut, esaten du iztueta. Eta esate du, bueno, iztueta egon zan, kartzelan egon omen zan. Ba, ez dakit, bai, uste, hilketan bat egin nahi izan omen zun. Edo bilintz, ba, bilintz ere kartzelan egon zan honengatik eta argatik. Eta hor duen aukeratzen ditu, edo kontrabandista, beti aukeratzen ditu, ez bakarrik jende apala, ez bakarrik jende euskalduna bere antzinako herri kultura horreke. Baita ere, legearen arabera, ba oso mugan egondan jendea. Ez da nahi izan, asoziala, hori da, beti ari da, burgez izaeraren kontrako personaiak favoratzen eta goraipatzen. Horregatik baita ere, hartzen ditu behintzat, nekazarik eta baserritarrak eta. Baina badago, eta bada beste arrazoi bat, eta hori ez bakarri nerekin. Zizuke, gaur egun idazten dugun askorekin, arestirekin zalantzarik ez. Beste arrazoi bat dauka beak, jende euskaldun apal hori maitatzeko. Eta da, bere ustez, lotuta dagoelako jende hori, ari bat daukalako jende horrek, kristautasun aurreko, hainbat modu, bizimodu, pentsamolde eta jokamolde delakoekin. Alegia, beak esaten du, paganoak dira, esaten du. Euskal Herriko hartzai asko, oraindik ere, paganoak dira. Eta orduan, San Juan egunean egiten duten hainbat zeremonia, eta ez du aipatzen, bide batez, zuarena, baizik eta aipatzen du, urarena, aipatzen du urarena, esaten du hori da kristautasuna, baino lehenagokoa. Beraz, berari hori da berarentzat Euskal Herria. Eta horri buruz ari dela ere, berriro aipatzen du Sabino Arana eta esaten du, ba, Sabino Arana eta esaten duten hori, ez, ba, Euskaldun fededun. Bueno, hori berari iruditzen zaio erokeria bat. Nola Euskaldun fededun, hemen daude Euskaldunak eta gehienak buruan daukate zerbait kristautasuna baino lehenagotik datorrena. Bakizue, hor badago ipui bat, Baraldiaranek ere jasotzen duena eta gentilak eta kristauak, ez? Eta kristauak etorri zirenean nunbait jalei kometa saldu zen, eta orduan pentsatu zuten hor aldaketa bat egongo zala, eta orduan gentilak izar hori ikusi zuenean, agian errege magoek ikusi zuten berbera, gentilek esan omen zuten, bukatu da mundu humanoa gurea, etorri da mundu perrua. Hori da, kristauena. Bueno, hori da lehengo pentsamoldea nahi baduzu. Baina hori barojak ikusi du bizirik edo jendearen buruetan. Eta esango nuke nik ere, nire hortzaruan eta nire munduan, ba hori ikusi nuela. Ena izin inolako, ez dakit nola esan, bai ez dakit misterikorik egiten ari, nik zoik bezala, segurasko, nik ezagutu jendea,
sorginengan sinestezuna. Hala ezagutu dut. Nik ikusi dut gizon bat, korrika jaisten, Astiazun Andazarrateta. Andazarratetik bera, korrika jaisten, eta makakorro batian esan ez sorginak atzete zitula. Hori ikusi denik, umetan. Eta gero noski, jakintzan, gerrikoa askatuta zeukala, eta gerrikoak egitezula hotza, eta orduan behagoz dezun segitu itezio eta kirskitinakin, eta zan bere gerrikoa. Baina, gizon hori, makakorro eta egitezuna karasika, pentsatzezulako zuak. Beraz, etzan, erabat kristau alde horretatik. Bueno, beraz behak, agian ba, bakizu ez, asko idatzi zuen, baina ordun hartu zuen mundu hori gai bezala, eta mundu horrekin egin zituen, behak antolatu zituen bere liburuak, eta egin zuen alako kategorizazio bat, eta batzuk jarri zituen nolabait esateko euskal nobelak, ez? Eta euskal nobelen artean, Zalakain, El Aventurero izenekoa, euskera zitzulitu Zalakain Aventura Zalea idatzi zuen. Ez? Esan nahi dut, niretzako zuzen-zuzen dator liburu mota, ez noski Madrileko beste ziklogura, La Busca, eta haiek ez, baina Amanecer Rojo, ez oie, baina euskal gaieko liburuak zuzen-zuzen dator bere memorietan azaltzen duen pensakera honetatik, ez? Eta Zalakain El Aventurero. Eta baina esango dizuet, nire historia, hemen hau nezkeo, eta nik itza dauka den nezkeo, eta elkarrizketan nik honek asieten nezkeo, ba, aprobetsatu ingo dut, eta orduan kontatu dizuet nire. Zera, bueno, ba, ateko jose pixkatzea, parketa. Zalakain El Aventurero nik oso ondo goazen dut, irakurri nuen 1900 eta 1966. 15 urte betetzear nituela. Aldi berian, Dostoievskiren, eskarrik asko, Dostoievskiren Krimen y Castigo delako novela irakurtzen ari nintzen. Oso ondo goazen naiz, ze errebalidako azterketan eukan. Eta nire kezkei ondina, izan zen, une hartan, ba, errebalidan eukala, baina etengabearen nintzela edo Zalakain irakurtzen, edo Krimen y Castigo irakurtzen, ze ezin nituen ez bataz bestea utzi. Eta orduan, badakit justu izan zela ekain hartan, izan zen 1966 ekainan. Ez? Eta gero, ja, 14 urte, ez gehiago, 20 urte geroago, gero itzaurre bat egin nion Zalakain El Aventureroari, aukeratu zuten mendeko 100 novela honenen artean, eta itzaurrea egin izan nion. Beraz, harremana, ba, esango nuke, zuzena dut liburu honekin. Hemen gauza bitxi bat kontatu nahi dizuet. Naiz eta gero ikusiko duzuen, ez dala bat ere bitxia. Horretarako, esan de dantza letra. Bueno, zetan sartu naiz, baina hain P bat hartu behar dut. Ez da, P hori da parentesiarena. Parentesi bat egin behar dut. Eta da, guen digan ondo ez dakit, zer esan nahi duen honek. Baina, pensa ezazue, nola jokatze zutean, kobazuloetan marrazkiak egiten zituzten haiek. Eta Baroja denezkeo, ba, izan zenezkeo oso zalia, ez, munduarekin, kristautasun aurrekoarekin, kobazuloetakoekin eta bar, Barojatarrak denak izan dira antropologia zale, danak. Ba, orduan, uste ez zilegi dela metafora hau erabiltzea. Eta da nola egiten dituzten marrazkiak kobazuloetako gizena. Ba, beti erabiltzen dute, o laguntza izaten dute, paretarekin. Paretaren akas bat izaten dute lagun. Paretaren akas batez baliatzen dira, beak bere marrazkia egiteko. Pitzadura batekin egiten dute, ba, pitzadura bat dago nezkero, arekin egiten dute, ba, zaldi baten bizkarra zora. Edo badago alako konkor bat, eta arekin egiten dute, ba, bisonte baten burua. Edo badago ez dakit, koskor bat eta arekin egite dute gerlari baten burua. Hori da,
ez dute egiten utzetik, baizik eta beti, o gehienetan idakidala behintzat, beti egiten dute lehendik dagoen paretak oinarriak daukan forma bat bere ganatuz, ez? Literaturan, metafora hau iruitze zait oso adierazgarria. Hori da, zer dagoen oinarrian, zer dagoen paretean, zer dagoen gizartean, kasu honetan, hala ulertzen da obra bat. Kasu oso nabarmenak daude eta esaten dut askok hemen bizi izan duzue. Kafka irakurri genuenean, existenzialismoaren pareta zegoen. Hori da, nunai, o bueno, behintzat, Lasalle ikastetxean eta beste ikastetxe askotan, ba, modan edo zegoen existenzialismoa. Existenzialismoaren ulertzeko, literatura ulertzeko modua. Eta Kafkaren metamorfosia dena ulertzezan existenzialismoaren zea bat baliz bezala, proba bat edo sintoma bat baliz bezala. Eta gero berriz, existenzialismorik egon etzen herrialdetan edo gutxi, olako paretarik etzegoen lekuetan, obra ubera, metamorfosia, ba, hartzen da, ba, obra komiko bat bailitzen. Esan dut, eragina handia du zer dagoen gizartean, zer daukan paretak, ze forma zuk zure irakurketa egiteko orduan. Eta ordu nik esan behar dut, eta hau da pixka bat, gaur egun parregarri jairutze zait. Ni badakit, Zalakain Labentureron, jo, itzaurre egin nuen, eta orduan han esaten dut, ba, hori da, azken batean, heroitasun baten, hori da, berak buruan dauzkan euskaldun, ezkristau, erdi pagano, independienteak, bueno, hoi eramaten du heroearen figurara, eta orduan azken batean da heroe bat, naiz eta ez heroe homeriko bat agian, ez epiko, baizik eta heroe, bueno, kontrabandista bat, baina ez da, gizona arrunta, ez da berriro ere, ez da hiri bateko burgesa, ez? Eta, bueno, hori badakit, baina gara hartan, 1976an, hemen diktadura zala, beraz, nire ulermena ezin zan hori izan, inola ere, zein izan zan ere ulermena, oso, kaskarra. Zerk eragin zidan, sekulako zirrara, eta pensatzen dut, enaizela nire buruaz bakarrikari, baizik eta hemengo batzuei ere gertatuko zitzaizuela, ba, euskara, hizkuntza, idatzita ikusteak, horrek behalditako zirrara sortu zidan. Nik enuen hartan euskara idatzita ikusi, ikusi nuen egile esan, bueno, bazan uste dut, etxean, edo nunbait izango zan, mezetako libururen bat euskaraz, baina nola baita esan, etzan bizitzako euskara bat, etzan hizkuntza bat kalekoa, eta bapatean hor ikusi nuen euskera zegoela, kantak zegoela euskeraz, sekulako zirrara eragin zidan. Zergatik, ba, paretagatik, kanpuan zegoenagatikan, etzegoen, esan barrik ez daukat, eta azkar bukatuko dut, etzegoen erresonantzia kaxarik, etzan entzuten, etzan ikusten. Hori da, hau zan, hor badago, Michelen Ariasko gustatzen zitzaion, itzala galdu zuen Peter Schlemihl, itzala galdu zuen gizona, histori bat. Bueno, hau zan gizarte bat itzala galdutakoa, hemen ez zegoen iraganik, ba zegoen hor, baina guk ez genuen ezagutzen. Eta nik uste dut, nik bezala, ne belaunaldiko gehienak ez zutela ezagutzen, eta euskera ez zutela ezagutzen. Inork ez ezela pensa, hau, exagerazio badanik, arren. Izan behar dugu, nek usteet oso zorrotzak historiarekin, da ulertu bere neurrin ze gertatu zen. Esate baterako, ni Bilbora eta barkatu, parentesia segitun bukatuko dut, ez eta gusatu nahi, nire buruaz. Ba, Bilbora joan nintzen nian ekonomia ikastera, segituan koruan apuntatu nintzen, ez ondo kantatzen horako, nire oso bezke kantatzen. Baina jendearekin biltzeko eta euskaltzalekin biltzeko. Eta koru hartan, norbatek behin, esan zunean, bazala Donostin kantari bat, Mikel Laboa, kitararekin kantatzezuna, gehienak esan zuten,
euskaraz eta gitarrarekin hori ezinezkoa da. Euskaldunen kantatzeko modua korua da. Hori ekonomia ikastea joan nintzenean. Haindikan urte, bete, esan izuke mundua olaxe zegoen. Halako erresonantzia kasarik ez zegoen. Euskara zen ikusten inun. Eta, kao, hor, Barojak esate baterako, bueno, ez dut ikusi, baina da kanta hori ez dakizu txori, txuri, errazu. Bantxe, ez dela erdizka gauzak. Urzo, xuria, errazu, nola joaiten zarazu, Espainiako mendi guztiak elurrez betiak dituzu, gaur arratzian ostatu gure txian badezu. Eta guain, esango genuke, euskal kanta bat, bueno, euskal kanta bat, existentziak baldin badu gizartearekin, alde sozialarekin, harremanata badu, hau, kanta hau, etzan. Inun ez zegoen, egongo zen kantutegi batean, obestian, baina inor gizartean etzekin kanta hau zanik ere. Eta orduan nik hau ikusi nuenean, pentsatu nuen, hau da orduan nire, euskaldun bezala, hau da nire kanta bat. Bueno, horrek poza handi eman zian, horrekin gelditu nizan, horri begira gelditu nizan. Eta halako batean liburu hortan bertan aurkitu nuenean, Maritxu norazuaz, hori da, zalakainen horrek kantatzen da, eta esaten du Maritxu norazuaz, eder galantori, ba nik uste dut, hau zala, nik ezagutzen un kanta bakarra euskeraz. Eta hor du, iruditu zitzaidan, eta hori uste dut, beti garantzizkoa dala, ikustea liburu batean, kao, liburuak ispilu ere badira, eta zuk ikusten duzu zure burua ispiluan da, iruditzen zaizu, ari dala zure bizitzaz. Eta bapatean, momentu honetan, nik pensatu nun, Baroja, ari da nitzaz. Kanta horregatikan bakarrik. Oste dut horrek badula bere garrantzia. Esan behar dut gainera, hemen beste asko bezala. Nik orduako liburu bat irakurrian neukan euskal gaiarekin, izan Pierre Lotiren Ramuntxo. Nire lenguzu Ramuntxok, bere mesan otxean zaukalako. Eta hor duen, irakurren baina Ramuntxo nahiz eta esan kontrabandista, baita ere esan tipo antzeko bat, hola, ez zitean hain urbila egin, eta etenun alako bat egin berarekin, baina hemen euskara zegoelarik bat egin nuen, eta iruditu zitzaidan, ba, bere uniberso horretan nire ban nengoela, eta nire tarrak ere bat zeudela. Eta bazala hor Euskal Herri bat ezagutzen ez nuna, baina nun bait nire ere bat zana. Eta baina esango dut. Alde batea ondo, ez? Alde batea ondo. Lagundu itxezu, irakurle bezala. Esan nahi dut, ez dugu orain denokuk nerabe garaian bezala irakurtzen, nik hori badakit. Hau da, esan dizu edana, hau da, nerabe jarrera bat. Nahi du, nerabeak nahi du, bere burua ikusi. Handa hemen. Oain, pensatuta, alare hor, galera bat egon zen. Galera bat. Baroja beak idatzi zuen liburu bat humorismoari buruz, eta horren atarian esaten du, idazle baten esaten du lan aldila, da bere lan aldila, dara zodiako kurpila hori bezala. Eta hor duen bera izan zula novela aldi bat, ipui aldi bat, kronika aldi bat, izan zula baita ere poesia aldi bat, oso gutxi, baina izan zun, eta oain elduzitza jola estetikaz idazteko aldila. Eta hor duen bere obra hori dana zala, eta egila da. Eta gero begiratzen baldin baduzu, zenbat idatzi duen, bueno, benetan harrigarria da. Ze novela luze edo novela labur, ehun liburutik gora ustet direla edo ala omen dira. Beraz, behira ze unibertsua dan Barojarena, izugarria. Kantitatearen ere. Eta hor duen esate dut, galera bat egon zala, ze gu pixka bat, paretak bultzatuta, gizartearen egoera horrek bultzatuta, gu sartu ginen oso pasabide estu batetik. Esan dizu edana, ikusi genduen geure burua, euskaldun bezala ondo sentitu ginen, baina hor duen galdu genuen, esateko, beste guztia. Esate baterako,
Eta idazle bezala diot, eta zuek irakurre bezala, espaziate idazle. Pensatu behar dezue, oain, o gero, harritu egin izan, Baroja horren, uniberso horretan, ze nolako irakurlea zan Baroja. Ze nolako irakurlea. Eta ez dut esan nahi honekin asko irakurri zunik. Ze irakurri zun izugarri, miresgarria da, zenbat irakurri zun. Uno itan hasi nintzen, ona etortzeko zerrenda egiten, eta pensatu, no, bueno, ezin dut egin gare bateko profesoriak bezala zerrenda pasa eta izaldia bukatu zerrendarekin. Orduan, ez etekarri zerrenda, baina zerrenda hartuko lituzke aixa, eun izen, eun idazle izen hartuko lituzke, eta guztiei buruz beak ematen du bere iruzkina, beak ematen du bere iritzia. Orduan, beha, guatzen naiz, beste memoriatako beste liburu batean, Per Lachaise edo izeneko kanposantuan dabil lagun batekin Parisen, eta orduan esaten dio bilatu nahi dula eta aurkitu behar dula Abelardo eta Eloisaren hilo bila, eta besteak esaten du, baina nola dakizu hemen daola, eta berak esaten du, ha, nik asko irakurri etzea. Orduan egia da, hori da, alaxe da, asko irakurri zuen, baina geho, oso ondo irakurri zuen, eta oso ondo irakurri zuen, eta da, harrigarria, denbora pasada, beak egite zituen juzku izugarriak, esan nahi dut, juzkuak zian benetan labanaz egindakoak, eta juzkuiek gehienak negatiboak dira. Juzku negatiboak dira, eta orduan, une batean zuk pentsatzen ezake, ba gehiagizko negatibitate bat, ez? Beak ezake nola esan, esate diote jartzen du Baudelaire da Mallarmé. Bueno, esate dute frantses prosodiaren aldetik oso interesgarriak dira, baina nire ustez oso gauza gutxia dira bilake. Gero esaten du surrealismoa, esaten du, bai, hau eta bestia dute, baina hau ez da zer, honek ez du zertako balio. Gero esaten du Freud, hau da, esaten du, hau da, gezur, hau da, hipuia, nor sinestu behar du, mentzako hipuia, hau da, Marx, bueno, esaten du, exagerazio, bakarrikan, aleman judu batek esan dezakeo lakorik, dena, arbuia zen du, modu zorrotzean, mikatzean esango nuke. Baina, bakarrik adibide bat jarriko dut, hor nun, alako batean, Kafka aipatzen du. Da, Kafkari buruzko, iruzkina egiten du. Eta esaten du Kafkari buruz. Dostoievski bezala oso txikian. Bueno, eman dezagun txikian hori dara Baroja. Ez zan hola oita horren bestez, ez zan beha pozik elditzen. Baina hor harrigarria da nire usteetan, eta akademikoek ikasi barko luek, eh? Bapatean, lotzia, Dostoievski eta Kafka. Ze daukat nik buruan momentu honetan? Ba, orain dela urte bete, eskutara liburu bat iritsi zitzaidan, irakasle kolombiarra, García Trujillo, eta nik uste izan balitz Jaun Trujillo, orduan, seguru igual, eukiko zuen eragin handigua. Bueno, Trujillo, García Trujillo, liburu horretan erakusten du, baina erakusten du, esango nuke, alako ariketa matematiko baten bidez bezala, erakusten du Kafkaren el proceso, eta Kafkaren metamorfosia, eta ez dakit ze beste bosto sei ipui, danak dauden zuzenke hartuta krimen ikastigotek. Hori da, hain zuzen, nik Barojarekin batean irakurtzen izan liburu hartatikan. Eta esate baterako, nik genuen dana zebeak egin inadauka ordena gailuarekin, bueno, ordena da, izkuntzak indadena, eta nik ez nuen. Dan erako, baina irakurri nuen, nola aztertzen duen, hain zuzen ere metamorfosia, eta krimen ikastigoko lehen parteko hirugarren atala. Eta jartzen ditu parez pare, eta azpimarratzen dira, hitzez hitz batean eta bestean daudenak, eta bistakoa da, Kafkak ez zuela ez plagiatu, baizik eta Kafkak erabiltzen zuela Dostoievskiren pusketak, esango genuke, kuadro batean jartzen ditunak bezala, erabiltzen zituela pusketa, baina pusketa ugariak, aurreneko deskribapena, berdina da Dostoievskiren gan eta Kafkaren gan. Bueno, hori,
Hor daukazue García Trujilloren liburu hori eta bere elkarrizketak edo hor daude eta benetan bada txundigarria bere fin demostrazioa eta hola, baina hor nun ni harritzen naiz orain dela. Bat urte, 80 urte. Kafka irakurtzen du, barkatu, Barojak irakurtzen du Kafka eta segituan lotzen du Dostoievskirekin. Ni dakidala, hori ez da askotan gertatu da, eta ne ustez horrek ba erakusten du ze ez bakarrik gani asko irakurria ezpada oso ondo irakurtzen duela eta bere kriterioak eta ontaran ator bere kriterioak izan zitezkela guretzako maisu batenak. Ba, pena ondila dut, garaia garai, nire pensaera, ba, Barojaren sartu nintzela Martin Zalakainen estuera hortatik, eta en nuela, esate baterako, aldi hartan, oso zaila da, ni dauzkaten liburuak bere zeanak, bere memoriatakoak dira eosilak, baina bain dela 20 urte eta hor daude eta Karro Reio argitaletxekoak eta baina orduan ez zeuden eskuragarri hori dakidala beintzat ez zeuden eskuragarri mandoengo biblioteka nagusian beintzat ez zeuden liburu hoiek Martin Zalakain bai Krimenek astigore bai baina ez zeuden hoiek orduan alde batea pena da ze bere izan zitekeen maisu bat o gida bat idazle batentzat gida eta irakurlentzako ere gida ez bueno Jean Paul Sartre irakurri izan manu ni Baroja, gio enun denbora alperrik alduko la nausea irakurtzen. Ba, esan nahi dut, ez genuen maixu hori izan. Esan beharra daukat, eta badakizu, nik uste, eta gemen Iturralden ekibia dago, nik uste guretzako maixu lan hori suertatu zan Borgesek egitea, ez batez ere, ba, bere elkarrezketak zirela, eta bar. Oain iruitz ezait, hobe, agian, Baroja izan baliz, baina gure sarrera horrek hori ukatu egin zigun. Ez zuen helbururi, ze galera hori ekarri zuen aukerak. Ekarri zuen baita ere beste galera bat, eta da, beste galera da hain zuzen lenguarekin lotuta, euskal gaiarekin lotuta, ze hemen gero egiten da nola bait, nola esango nuke, guk euskaldunok joera handia daukagu, behartuta agian ez, baina da, ba, zerbait maiatzean jakiten dugu aurreneko aldiz, eta uztailean esaten dugu, bueno, maiatzean ikasitako hori, hori dela, bueno, amonaren amonak kontatutako zerbait. Osea, egiten dugu zer nahi, iruditzen bazaigu euskalduna dela tradizio, eta hor duen sinisten dugu betidanik egon gehala hor. Bueno, ba ez, ba, beak jartzen duen zerrenda hortan, asko aipatzen du, Baradiaran aipatzen du. Baina gizartean nork zeukan azkue edo Barandiaran irakurria. Nik uste oso jende gutxi. Eta beste euskal tradizio hori nork ezagutzen zuen. Ba, hien nork ez, etzeolako libururik, etzeolako oiarzunik. Esate bateako, Mariano hori begiratzen diot, ba, nik Mariano, Ignacio ez, Altuna, Azkoitiko, Rusok, bere Confessions delakoan, aipatzen duen Altuna delakoa esan ez dala bebizizan ezagutu duen gizonik toleranteena eta zepozik etorriko litzateken, Ruso, zepozik etorriko litzateken Azkoitira, bizitzera, eta horrela, hori azaltzen da Le Confessions, zego asko kulturaren historian, ba, hogei liburu baldin badira garantzizkoa, ba, Le Confessions hau da bat, ba, hor azaltzen den Altuna hori, nik jakin nuen, o izan nuen Altunaren berri, ba, igual, 30 urterekin Le Confessions irakurtzen ari izala. Irakurri nuen, da esan duen behira. Eta hor duen hor, beste tradizio bat, zalduntxoak eta tradizio ilustratua, eta hori, bueno, ba, igual, Barojak hori aipatzen du, Baskoniana hortan, eta esaten du gainera, ba, ze gertatuko tean Azkoitian, ze jakindula Altunaren etxian, alako aldare bat egin diotela, Rusoren estatua jarri dutera eta Le Confessions zabalduta eta ze gertatuko ote den jakiten badute Azkoitiko apaizak, ez? Gau, Ruso, Zandiaburua, ez? Baina orduan esan nahi dut, izan dela Barojaren jasoera hortan, izan dela bi galera hori gutxinez, gehiago hori esango ditut alde horretai, bai? Bueno, nik uste erdi aldeaino iritsi gehala eta gure dango dut, eta bueno,
Eta lia bat ima da, zalantzai gabe, hitz egin dezakegu, zen guain arteko azte, nahi duzu, ja. Bueno. Guain zailagoa da, urrengo galera gaipatzia, zailagoa da. Eta, agian, agian, enuke esan nahi mikatzagoa, baina hala purtso bat mikatzagoare izango da. Hor, bai? Gero, liburuen, irakurleari liburuekin eta irakurketaekin gertatzen zaion bezala, hori da, oinarriak edo esan dut ez, edo horman, paretean dauden forma horiek, gizartean dauden, aurrez dauden formoiek eragiten dutela eta bideratzen dutela bere irakurketa. Baita ere hori gertatzen da zenbait idazleekin. Gertatzen da zerbait zenbait idazleekin, ez guztiekin, baina askokin, ez batzuekin gertatzen da. Eta hori da idazlea persona hori bihurtzen da personai, bai? Bihurtzen da ikono bat. Egoten da alako simplifikazio prozesu bat eta ikono bat bihurtzen da. Ez benetan figura erreala, o persona erreala bezik eta figura bat. Hori gertatu da, eta ez dago azalpen handirik eman beharrik, hori gertatu zaigu Kafkarekin. Eta gainera daukagu askotan olako personaiekin, olako idazle persona, personai bihurtutakoekin, askotan daukagu irudi bat. Kafkaren irudi bat daukagu. Bere sombreiroarekin da, bere bastoiarekin da, bere txakurtxoakin da. Eta hori gertatu da pesoarekin ere, badaukagu irudi bat pesoarena eta bar. Garrantzia handia du irudiak. Roland Barthesek esaten du, behin gaztetan sartu zara Frantzian, Parisen, kafetegi batean, da ikusi zula André Gide ere anta hemen jartzen du baro, jatzai, bate gustatzen dizue, oso txarra eta hola ez. Eta, ikusi zula André Gide eta idazten, mai batean, eta bet bizitza guztian, idazlea aitzen duenean, etortze zaiola Giden irudia idazten kafetegi bateko maian. Beak esaten du, hori da idazlearen fantasma, ez? Hori da fantasma, ikono, eta bar. Ba, ordu, ze gertatu da, ba, Barojak, alde batetik bere idazkiak, gero beste aldetikan berari buruz entzun ditugunak, kontatu dienak, pasadizoak, denok entzun ditugu itzeako gizon gaiztua, ikonoklasta, mikatza, independientia, nihilista, denok nola elkarrizketa da, o izketa da, ez dut azapen ondik, baina bakizue hori dala antidogmatikoa, eta riparografoa denezkeo baita ere, ba, herriko gizona, gizona apala, ni naiz poeta apala, herri apal batekoa, beak esan zuen bezala, eta hemen akuariunen uste dut idatzita hoize utzi zuela, ez dana jartze zuten bisitan etorri, eta esaten du, dana jartze zuten ez dakin ungo alkatea, ez dakin ungo idazkaria, eta nik egin jarri eta jarri nu, ba, uste dut, poeta humilde, poeta humilde y errante, ez? Bueno, ordun, hori jarri zuen behak eta ordun, hor sortu da Barojaren ikono bat. Eta bain, hemen galdera bat dago, obi edo hiru, baina galdera bakarraren baitan, agian delikatua. Eta da, bueno, onartu egin behar dugu, esango duke kasu honetan leiendak, guain arte bere idazkerak eta bere idazkiak eta ekarri duten irudi hori, ikon hori, hori da maitatu behar duguna. Hala, pensatu behar dugu ze ote dagoen ikon horren atzean, nolakoa izan zen persona erreala. Eta orduan maitatu persona erreal hori eta ez ikonoa. Eta hirugarren galdera balizateke, ez aldeu kontu zibili behar, Baroja beste asko bezala, Barojaren ikon hori, fantasma hori,
Euskal Herriari buruz daukagun iritzi apur bat dudako, agian falsu, horren personai bihurtu, luze jodet, galderak inez. Baina esan nahi dut, ikono bat daukazu. Zuk ikono hori, nola baitan gainera, Euskal Herriko historian garrantzia handia daukana, eta Euskal Herriak, euskaldun jendeak bere buruaz duen irudia, osatu duen idazletako bat denezkero, ikon hori ez dugu iraki behar, ez dugu askatu behar, eta ez dugu ikusi behar horren atzean dagoen persona erreala. Niri, ala iruditzen zait. Ze bestela, uste ma dugu ikono hori bere ikonotasunean, uste ma dugu hori personai, hori bere personaitasunean. Eta esate baterako bihurtzen baldin badugu, eta naiz batera hasiko, Barojaren aurka, ohartze zaitu ustez, ze asko maite dut, baina maite dut erreala ere. Eta esan nahi dut, bola onartzen baldin bada, eta orduan figura egin esate baterako azkar esan da, errebelde bat izan zen eta purua izan zen. Ez? Eta orduan, hoi ez aldugu eramaten hola planteatu da, ez aldugu planteatzen modu inhumanoan. Zer ni dakidala, hori hau da Chestertonek egite zuen broma bat, ez? Esate zuen, nik espero dut, esate zuen Chestertonek, nire obra hau, nahiz batzen zein zen, persona humanoei gustatzia. Eta seguru asko nire irakurle gehienak, esaten du, persona humanoak izango dira. Ez? Bueno, orduan, kasu honetan ere, ari naiz horri buruz gogoeta egiten. Ari da, errebelde purua, bere zaugarri guztioikin, dogmatofobo, antierretoriko, nihilista, individualista, independiente, jokin ez da ezkontzen, bakartia, bakartia izugarria. Aztu intzait esatia, eta azkeneko errektan sartu horretik kontatzen dez, eta esperientzi bat eduki nuena. Beti harritu izan ninun itzeara joan dakoan, lanagatiko bestela, bestela hon batekin, nola Juliok atiak zabaltzen zituen. Eta gero gainera aurreneko aldiz joan itzenean, illa lagun baten bidez eta hola joan itzenean, nola pixkata purua eta guzti eman zidan, ze alako batean, bai akutsi zidan, eta esate zizun, hau da nire gela, eta hau da nire oia hemen loitet. Eta, bueno, eta kontatzen dute Pioz ere Madrilen bizi zanean baita ere gauza bera. Zala, jotzen zuela atian hor baitek, eta Piok, don Piok, zabaltzen zuela atia, eta antz, eta Juli txezala barrura, eta sar dadila, sartu behar duna, ez? Orduan, esan nahi dut, bere bakarda di hori, bueno, hoi dana egia da, baina, bueno, ikonoaren ata, rebeldearen ata, zeba torre. Eta orduan, hau letra dantza ez da, erabateko dantza pixka traketsa da, baina hemen letra, beste letra bat jarri behar dut. Barojak be, horrek egiten du lepade bask esango nuke, egiten du pausua. Eta u delako batek, unamurorenak, egiten du kontrapas. Ez? Deno dakigu, deno jabe gehortaz, gure imaginarioan, guk daukagu, Baroja eta Unamuno. Eta maite dugu Baroja eta ez dugu maite Unamuno. Oso nidakidala, oso gutxik maite dute Unamuno. Eta pentsatzen azten gara, kau, azken batean, agian da ikonoen arteko leia bat, eta da, lehuan, Marianok esan zidan ez esateko bat abestiren aurka baizik, eta, bueno, dira, bueno, ez da, hortxe daude, parian daude, elkarren parian daude, ez bilak. Baina, zu pensatzen aste zara, eta oso antza handia dokate, irakurri Unamunoren gaztetako memoriak, eta irakurri Piok bere gaztetako kontuk, erakuste dute maitasun bera, paisajiari, jendeari, baserritarrei, oso antzekoak, bilak zian euskaldunak, bilak egite zuten euskaraz, bilak zeukaten euskararen etorkizunari buruz oso, oso iritzi ezkorra. Momentu bat utzia zue. Hemen ere, kontatzen dira,
ikonoren arabera, kontatzen dira ipuia, baina ipuia ez dira kontatu behar ze Michelenak egin zionian elkarrizketa Pio Barojari itzean, aida izketan da Michelena alegintzen da, ja zehose baikorra esaten duen. Eta orduan, ba, esaten da, eta, bueno, pixka bat, parentesi honetan pixka deskansatzeko lehen esandakoak berrituko ditut, galdetze jo literaturaz, da esate jo, Frantzian literatura zer moduz, da esateu behera doa 40 urteotan, eta gau esateu eta Espainian, da esateu gauza berriri gutxi, belamente, eta esateu, behi zena hil orduko desegiten hasia da. Balda euskal pinturarik, esateu, ez dut uste. bueno, etengabe olai da. Gero, Michelena ausartu eta hasten da, galdezka, iaz zein itzi duen euskararen etorkizunari buruz. Bueno, ez dauka inolako kupidarik, eta esateu, ez daukala inolako, eta esateu batzutan iraungo gula egun urte, o berreo, baina ez daukala, eta hala, hainbeste ainokoa da bere ezkortasuna euskarari buruz, nun Michelenak artikulu argitaratu, eta hemen azkeneko ohar bezala jartzen du, galtzen ari ziren hizkuntza asko luzatu dute bizia, hiztunen gogoa aldatu delako, arriskuz betea dago horresegatik hizkuntzen hilberria zabaltzen dabiltzan profeten lanbidia. U, when rich language in contact. Orduan, aipatzen du beste gizon honen saldia, ba, Barojak esan dakoa ez estatzeko. Bueno, seitun bukateko dut, eh? Bero ondile egin du ez, oiru hitu itzaine. Bueno, orduan, haiginan Unamuno eta Barojarekin, esaten dut, ikusi bere biografia bera urtzaroak, antza ondia hartze dienek. Gero, gai aldetikan, bueno, euskarari buruz, bila de euskaldunak, baino bila daukate oso iritzi ezkorra euskararen etorkizunari buruz. Egila da, modu nabarmenago batean, ze, Unamuno zan, esango genuke formatan da nabarmenagoa, etzan, pero, no da, etzan, joder, barkatu. Ez etortzen, bueno. Etzan riparografoa. Eta hor du nabarmena, oh, baina bilak aurka. Gero bilak idatzi zuten, ba, askotan gai berdinak, ez? Karlisten gerrai buruz, bai Unamunok, eta bai Barojak, ez? Eta baita ere, taudazkena, eta mikatza, esan behar dut, bilak ere falangistek, hori da, Espainiako fascismoak erabili zituen. Eta hau da, gaia, eta ez bezain horpen, hau, aipatzen dut argitzeko, eta esateko, ze humanoak garela denok ere. Azkar izan da, kogatuko duzue, Unamunorena. Unamunok, pentsatu zuen, kristautasuna hobeto defendituko zutela, eta aterazan, nazionalen alde, Frankoren alde aterazan, eta haien alde jokatu zuen, ariketa, Salamankara sartu zirenean nazionalak, ba, haien sarraskien berri jakintzun arte. Arekin izututa joan zen eta esan zuen ez zegoela konforme, eta, bakizuen bezala, hainbestaldiz esan da, ba, universitate zabaltzeko egun hartan, eta milan astrai, tan zeola, eta bar, ba, berak esan zuen, berak eukizun da, ne ustez, erredimitu zen, esanez aurka atera han, eta imaginatu behar dugu erresaren zala izango, atera han eta esanez ospetsua dan, benzereiz, pero no konbenzereiz. Eta jo soy el sumo sacerdote de ese tempo, de la cultura, eta bar, eta milan astrai beharen aurka buiaka, eta behan milan astrairi arrazoiak entzen, eta han bertan hilko zuten, nunda, Mateu, Carmen Pollock, lagundu izan ez bali jo. Hor ere, eta hau beste gai bada, beste egun batian hemen tratatzeko, hor ere betiko leyenda dabil atzetik, eta hor ere aipatzen da, esaten da, baina bazkarra esango dut, zepukatu nahi dut,
esaten da Unamuno alde batetik kultura idazlea, finezia eta bar, eta bestetik milan astrai militar baldarkote bat eta hoi gezur izugarria da. Milan astrai intelektual bazan. Milan astrai izan intelektual handi bat. Eta itzuli zuen Bushido frantsesetikan, zera samuraien kodea, eta santzunak bea irakurrizazue bere jardun guztia, zakizue, Viva la Muerte testu hori, eta da testu barroko bat ez du idazten intelektual ez da batek. Gertatzen da, zara intelektual fascista bat, beste gara, ez? Bueno, orduan, baina hoi Unamun hor erredimitu intzan. Eta Baroja, Baroja, bere ikonoak, bere personai horrek, eta gure nahiak, gure nahi dugu Zalakain izatea, Pio Baroja bera ere. Eta nahi dugu izatea inhumano alde horretatik, zein horrezin da izan mundu honetan horrelakoa. Eta orduan, ez dakigu ezer, uste deto, oso gutxi dakigu Barojari buruz. Ka, oain hasi dira mikastasunez, eta garrastasunez, eta neusez geizki, hasi dira haren aurka ateratzen liburuak eta iritziak. Ze gertatu zen? Eta azkar esango dez, eta historia hau, seguru, idazten ari dala, o idatzi dala, ze gertatu zen? Ba, berak, Paseos de un solitarion, eta La decadencia de la cortesía, Billy Buruietan, edo aipatzen du bide batez, eta bar. Ba, Jiménez Caballerok, Euskal Herrian asko ibiltzen zen, falangisten buru bat, intelektual bat, pensatzen zuen, Pio Baroja. Pio Baroja, zeinek idatzi bai zuen Bolcheviken aurka, zeinek idatzi bai zuen Errepublikaren aurka, pensatu zuen Baroja zala benetako idazle espainola. Espainia zen Pio Baroja. Ta Pio Baroja egin behar zen goratu. Ta Pio Barojari eman behar zizion Nobel saria. Eta orduan hasi ziren, 40 gutxian, hasi ziren Barojaren hainbat obra argitaratzen eta lema zen Nobel saria Pio Barojarentzat, bai? Eta hor tartean hartu zuten hainbat artikulu Barojarenak eta esaten dut irakurtzen dituzunean gozo-gozo irakurtzen dituzu bere negatibitate hori, bere mikastasun hori, bere nihilismo hori, errepublika zerrez, bolxibikoa, eta gizera, horrek hartzen ditu, oidanak biltzen ditu, eta liburu hori titulua ematen dio, komunistas, judíos y demás ralea. Eta hori ateratzen da, eta ez da Pio Barojaren liburua. Eta areta gutxeago Pio Barojaren espiritua. Ez dago zalantzarek Pio Barojak ez zura ezer bere pensakeran, fascismora, eramazen dut. Salbuta, salbuta, lehen esan deuna, horma hori, salbueta giroa, salbueta ze indar, ze biltzan, esan izuet, kobazulotako formak, konkorrak eta kakotxak bezala, zer zebilen gizartean. Eta horiek hartu dute, eta Antonio Machado ezinezkoa zen, eramatea. Antonio Machado hil egin behar zuen. Ez zion beste aukerari. Zer, Antonio Machado zegoen talde, edo nahi bat zuen alderdi, edo nahi bat zuen movimento batean zegoen. Eta beraz behak zeukan, bere nortasunaz gain, behak zeukan, movimentu horren babes azikiraike, babes espirituala edo, babes ideologikoa. Baina Baroja zegoen bakar-bakarrik, ez zegoen inor beha defenditzeko prez. Orduan ez zaukan talderik, bolxemikak ez zuten maite, errepublikanoak ez zuten maite. Orduan, hoi zegoen esaten da, ba, talaian, zegoen zai abertzenek hartuko zuen, eta orduan, ez dut esaten, hola, zai zehonik, baina beha, zegoen, pensatzen dut, ikonoa zela, bueno, ba, pensatzen dut, kortxuzkoa baliz bezala, ikon hori zebilen itxaso nahaztu horretan, hartu zun Jiménez Caballerok, eta Jiménez Caballero, eta hori ere, ze historia zoragarri, eta horri buruz agian, egin beharko dugu, alegia, Jiménez Caballero Donostin, Jiménez Caballero Zegaman, telirearekin Karal Sol komposatzen, Jiménez Caballero nere herrian hastiasun, Kabanaz Erauzkin pinturerekin falangearen zapelaitza egiten. Osa esan nahi dut hemen fascismoak eta hor Angel Kale horretan sarrera izugarria izan zuen. Eta bide batez, Karal Sol
taberna, azkenian bukatu zen Madrileko taberna batean, da tabernaren izena zen, hor konpon. Bueno, ordun esan nahi dut hartzen du, eta ordun Baroja, ba, ez bakarrikan liburu hori, berak esaten du Parisen atera dute liburu hori, ni ez diaten zer esan, berak ez dauka errurik aldo horretatik espada, ba, nora behir esan, euskeraz esaten da oso esaldi polita da, abilen bidiak harrapatuko hau, denok harrapatuko ditu gure bidiak. Eta berak, ibilizun bidiak agian ez palitzegon, inguru gaizto hori, agian bukaera ino jarraituko zuen oso ondo, ze gertatu zen, ezin izan zula, hor, bueno, ez da bakarrik hori, gero batean ikusiko dira, azalduko dira, argazkiak, Pio Baroja, esan zioten, Jiménez Caballero, esan zioten, berriro, esan zion, berriro Espainia erregeneratu behar dugu, eta hasi behar dugu Salamankan. Eta jozen da Salamankan hori da, Unamuno egon, ja toki berean, eta handago, Baroja gizajoa, aurpegi bat ematen du, momentu batetik bestea hilko dala, eta dago, ja, besu altxata, eta gur fascista egiten, zeka, ez dauka irten bideri. Dauka, oda, hori edo segi pobre eta errari eta etxetik kanpo edo hil, ez? Bueno, orduan esan nahi dut, hori ere ikasi behar dugun, ustez, Barojaren iruditik. Ikusi, berriro planteatu behar dugu, ze gertatu zen Unamunorekin, ze gertatu zen Barojarekin, eta ez diogu eskatu behar. Askok, kantek, kantasko bezala zizion Barojari, kantek esan zuen bezala, askok itxen dute etxe barrun daude, leio daukat eta ekaitza dago, zea kanpoan, eskatzen dute jendeari ekaitzan dago nahi, onla edo hartara joakazak, bueno, joakazak, errez esaten du, gelan dago nahi. Bueno, orduan, uste dut hori ere Baroja dela, eta horrek ere bere irakasbide bat dagoela, eta esate baterako zu baldin baduzu, ba, seme bat, alaba bat, libertarioa dena, esan behar diozu, bueno, erne ibilizatzez askotan libertarioak gelditzen dira, zegoeratan, eta egiten diote mesede kontrako ideologia. Bueno, hoi esan da, ja bukatu azkeneko zera, dena dela, ze bat debora damakit, zekit? Ordutxo eta pixkat, Amaitzen jun gaitezke, ordutxo eta pixkat, oain txandatxo bat irekin ezakegu. Amaituko dut, bos minutun, da gainera, ba, bueno, geho, esan beharra dago eta bukatzeko azkeneko bea ondila, ze familia Baroja. Ze alde batea ez, era guztitara, ze suerte izan den, ne ustez, gure inguruan, olako familia bat egotea. Ze, ez da bakarrik, Pio Baroja. Julio Caro Baroja, idazle bezala, ne ustez, zora garria da, eta, ustez, ituraldekin da, bi baino gehiagotan izegin dugu, esate baterako Julio Caro Barojak egin zuen Los Baroja izena memoria liburu hori da literariki zoragarria. Baina ez da bakarrikan Julio Caro Baroja zoragarria. Carmen Baroja, Pio Barojaren arreba, baitere idazle oso ona zan, Andria zenez, ez zuen eduki irten biderik. Atera da, bere liburu bat, bilduma bat, atera dituzte bere artikulu batzuk, ikusten da ze ondo idazten duen, ze sakona, eta bar. Baina hau, Euskal Herriko mazteak, seguru, egunen baten ikur bezala hartuko dutela, ze dago esaldi bat hor erdiragarria liburu horretan, eta da, Carmen zean liceunekoa zan, Kanprubirekin, Victoria Kent, eta, bueno, zean Madrileko, Andre intelektualak eta libreak eta modernak. Eta esaten du, Carmenek alako batean, artikulu batean, artikulu batean ez, egunkarian idazten du, eta esaten du, alako izlaria etorri zen, nik egin ilona aurkezpena, baina nun itzaldia entzun, etxera joan behar izan horako, porque a Rafael no le gusta cenar tarde. Esaldi horre balio du, adierazten du, zakidun esan, soziologiako liburu asko baino gehiago. Bueno, hori zan Carmen, baina gero baita ere, esan behar dago, bueno, ba, zera, guertza, bere aita zan, bueno, ez igual ezen besteko, Ricardo Barojak ere idatzi zuen, eta nik liburu bakar bat irekurri dut berea, bueno, igual ezan Pioren maileago, baina idatzen zuen oso ondo, eta Pio Caro Barojak ere idatzi zuen, itzeari buruzko liburu bat, novela bat, elgatxupin, bueno, denak maila bateko
idazleak, denak antropologia zaleak. Bueno, esan nahi dut, izan dela, eta hoi ez teguaztu behar sekulako suertia, eta nik uste dut bi daudela hor nagusi, eta da Julio eta Julio Caro eta Pio Baroja bera. Bueno, uste dut baita ere, omenaldi moduko, honetan baita ere gomendatu behar direla testu batzuk. Eta uste dut, baita ere urtiak dira ez, guain zalakainak ez dira inbesteko, hortzik egiten baru, baina memoriak asko. Eta hor memoriatan, ez da gidan infanzia juventud hor, edo dan bagatelas de otoño hortan, hor kontatzen du batian, bere bidaia trenez, anaia Dario hiltzana, tuberkulosiakien, anaia Dario hiltzorian dela esan da gero. Egiten du bi horri alde dira eta kontatzen du trenez ze bidei, eta da zoragarria literarioki. Eta hor bertan, liburu horretan bertan bukaeran, baita ere hau da politak, kontatzen du Barojak, trenez dihoala, ez egin zargati beti Azkoiti. Azkoitiko neskatila oso polit batekin izan duen alako ez dakin nola. Maite mintzen moduko bat eta nola elkarri kantatu dioten ez dakin ze kanta eta ze gertatu zan eta nola geho agurtu behar izan zuen eta baitere literarioki da oso oso polita da. Aizezko zera da, eta oso, oso polita. Beste askoren artean. Orduan, ba, auta bestia, baina beti, garrantzizkoena da, irakurtzea. Aztu intzait esatia, lehen aipatu duzu, ba, igual harremana. Nik novela bat, novela txiki bat, egin nuen Barojaren eran. Eta hori da, Sara izeneko gizona. Hori egina dago, hartu desan, egingo dut zerbait, udara honetan, Barojaren eran, ez da egin nuen, eta osundo pasan nuen. Esan nahi dut, hoize dagoela harremana. Nik daukat harremana, eta segu asko euskal idazle gehienek daukate harremana. Dakit, hemen txe bukatuko dut, gaurkoa. Bueno. Bueno, bueno. Bueno, letra dantza paregabea, Bernardorekin batera egin dugun bidai hau, eta tartetxo bat daukagu bizpairu galdera egiteko, eta bueno, ba, solasa alderdi horretan ere zehozer astintzeko. Tartetxo bat daukagu, beraz norbait animatzen zaigu, ez dut. Ongi ikusten, bai, hor badago galdera bat. Bai, mikro hartu favorez. Bernardo, beste aldera. Soy Lourdes Lecuona, la viuda de Txuma Lasagabaster. Me conoces. Bueno, yo escribí una tesis doctoral sobre lo inglés en Baroja. Y sí. Ya lo conozco, sí. Bueno. Me permites no que, aunque entiendo perfectamente el euskera y te he entendido y me encanta oírte porque eres único hablando, pero mi lengua materna es el castellano y por eso la uso. Lo mismo que le pasaba a don Pío, que tenía que leer muchas veces las cosas traducidas porque no las comprendía, concretamente en el caso de Dickens. Y si trato a Dickens es porque... Decías que para él, bueno, Kafka y Dostoyevsky bueno, tenían mucha relación, etcétera, y que tú mismo has encontrado cosas. ¿Qué opinas de la influencia de Dickens en Baroja? Espera un momento. Porque yo cuando hice la tesis, escribí dos capítulos. Uno era admirador de Baroja, perdón, Pío Baroja, admirador de Dickens, y otra era imitador de Dickens. Bueno, Julio, que también te era un poquito... fue el presidente de mi tribunal y de tesis. Y eso no sé si le hizo demasiado gracia la palabra imitador. ¿Qué opinas? Bueno, imitador. Bueno, es que no hay solución, me parece. Bueno, primero contesto directamente. Me parece que tiene mucha relación.
Yo creo que Baroja, bueno, él lo dice, siente por Dickens al mismo tiempo admiración y pena. O sea, le parece un escritor triste, qué mala suerte tuvo, qué mundo le tocó vivir. Esa entre líneas lo he leído y siente al mismo tiempo admiración. O sea, parece, por ejemplo, recuerdo haber leído un texto breve de él sobre Dickens, en el que parece que lo que está diciendo es, pues decir, pues qué pobre hombre, ¿no? Eso es lo que está diciendo, y al final dice una frase que dice, pero al mismo tiempo qué grande, con lo cual, bueno, ¿no? Bueno, a mí me parece, por ejemplo, que tiene mucho que ver su humor, y también yo puedo decir que a mí me encantó ese libro de joven adolescente, son los papeles póstumos del Club Pickwick. A mí me parece que Pickwick es un personaje como barojiano va en las letras, no sé, me parece como que se puede, ¿no?, asimilar, por ejemplo, a Paradox, por ejemplo, ¿no? Este humorismo extravagante, ¿no?, que tienen muchos personajes, ¿no?, que son, no sé, tienen un humor y son extravagantes, ¿no? Hay muchos personajes así en Baroja, ¿no? Entonces a mí me parece que Dickens sí es una referencia. Yo creo, apunté el otro día ya como en la lista de escritores que no le gustaban era tan larga, pues traté de hacer la lista de los que le gustaban. Y pues yo pensé, Dickens, Stendhal, Poe no le pone ninguna pega. A Poe le... admiración rendida a Poe. Y entre los... no sé, me parece que es Girardou, el autor de teatro francés, y Stendhal, he dicho, pues no sé. Así. Pues son esos cuatro o cinco. Y ninguno, y Dostoyevsky, claro. ¿No? Esos son los que él admira o él sigue, y probablemente, aunque Julio es igual, porque claro, siempre la familia tiene, se ofende más que el escritor, eso pasa con en fin, todas las familias. Bueno, pues probablemente Pío hubiese dicho, pues sí, tiene usted mucha razón, yo creo que soy un pobre imitador, diría él, de Dickens, seguro que respondería así, ¿no? Pero es muy fuerte la influencia, yo creo. Y a mí me parece que concretamente, pues bueno, también supongo, pero yo he leído menos, he leído peor, o tengo peor recuerdo de las novelas estas tristes, sociales, de Madrid, que leí en el colegio, y no tengo buen recuerdo. Entonces, digamos que no sé de eso tanto como quizá del otro, ¿no? Tampoco sé mucho. ¿Vai? ¿Cadera Batanguán? ¿Vai? Zuk esan dako Andreren arabera, azken finean, bere esango geruke paisain morala eta etikoa emeretzigarren mendeko liberal batena zen, ez? Jo, baina, bueno, nik uste dut beha beti dillo, beak beti dillo emeretzigarrena nahiago duela hogei garrena baino. Literatuen ere hobea iruditzen zaio, 19. hogeia baino. Eta pertsonaien edo politikoen aldetikan ere hobea iruditzen zaio. Baina ez dakit, liberalen nor bezala, esan izuke, ze liberalak, ez dakit nola, esan, Bergaran egon zienak, esan izuke, hemen karlisten aurka borrokatu ziena, nik uste dut, ez ez, nik uste dut, seguru asko liberalak iruditiko zitzaizki, baina ez dakit, iruditiko zitzaizki jo, takin nola esan, haundi erretoriko politikastro, ez dakit ze batzuk, ez dakit, nahi ala iruditzen, ez dakit, beak bilotzez gehiago maite zitula, baina inklanek, zela, ez, karlistak, ez, naiz eta ez bere ideologia, baina ez dakite, adian hor, ezke zin dizut esan, nik ez dira kurri beste inor baldima daki, liberen aldeko ia ez zer, Barojaren. Dakit, oso, Barojak maite du jende bakana, maite eta bai, maite du jende apala, ze igual liberalak ni dakidala, liberalak igual zean goi mailako jendiak egienak, ez? Goi mailako jendia, herrietan hemen Gipuzkoan eta liberala zean goi mailakoak.
gizartean toki eta aberastasun gehiago zeukatenak eta hola. Beraz, ez zait iruditzen, Barojak simpatia hondi sentituko zunik Donosti jaretzan liberala. Eta behak zion Donosti ere bat ere zerarik, ez? Claro. Baita ere, ba, ez dakit. Oso zaila da, igual, en fin, konbokatu barko nuke bere espiritua, ben. Eta ja se esaten duen. Libertario edo existencialista izango litzateke ordun. Ba, nik uste dut asko ze gehiago, eta beak irakurketak, Reclus, esate baterako asko ze asko gustatu zaio, irakurri du Kropotkin, baina esaten du pixka bat zaharkitu eta gelditu dela, baina beak nik uste dut esaterako anarkistak eta libertarioak asko ze gustuago irakurri ditula, asko ze hobeto egokitze zaiola, ez? Gero ez dakigu, ba. Gero, historiari begira, azte gari abenetan, oso zaila da, ze, era guztitako, esate bat erako, ez dakit, baki zuen, karlistak, hiru bomba bota omen zituzten, Donostiaren kontra. Ez? Eta bate bakarrik entzun ler, bat bakarrik lertu zen. Eta arek bilintz hiltzun. Gero, esan nahi dut, ja, nik uste dut hori, esate bat erako, ba, Pio Baroja ez dakit, etzun jakingo, ez? Ez batzen, ez dakit, ez du aipatzen behintzat. Zo jakite, nik enuke, ez dakit norekin lotu libera, nik gehiago zalantzari gabe lotuko nuke. Ze badaude aipamenak guatzen detala, hori Kropotkin, Eliseo Reclus, eta hoien aipamenak badaude, anarkistenak, baina bestela, baina ez dut uste behak. Beha politikoki gelditu zen umezurtz, eta horretik hartu zuten, eta gerra hurrian, Lerrusekin zinegotzi izan zen. Baina orduan ere, ba, segu asko, ba, esaten du, hemendikan ba, nebilen eta Lerruzen alde juteko esan ziaten, eta beha bizi du hori pixka bat gogoi gabe. Ez? Baina bai, eta mitin bat eman zuen Fragan, hor, behin Fragara joan nintzen, atean nintzen autopistatik bazkaltzea, eta ikusi nuen txartel bat, plaka bat, eta jartzen zuen, bere eman zuen mitin, ja, Barojak, abai. Bueno, ez da, gehoi, nik urrengoan historia eta idazleak inbarko dugu, eta igual, oi, ondo erantzuko ditugu. Azkeneko galdera baterako tartetxoa, bai? Azkenekoa. Bueno, nik galdera baino pixkat komentatu egin nahi nun hor egin duten interbentzioa. Nik uste, karo, gaur egun asko gotzen dugu etiketatara, eta baita ere, Berrandako esan duen bezala, ba, gure ispilua ikustea nahi dugu hor, eta baina esate bateako, nik desente zautzen ditut, ba, fiskat behaz estuan bizi izan zanean, ba, ze jendekin izan zituen harremanak, eta abar, eta guk jende hori, ba, gure aitxon amonak, eta ezagutu intzuten, eta hor ikusten da, ba, han, liberalakin hitz egiten dula, eta hor da gozo zea bat, gozo hile bat, liberala dana, eta epailea dana, eta arekin hitz egiten du, eta zea, gero berriz idazkaria karlista da, eta han tertuliatan, han eroten dia kantuan, pianua joaz, geho krausista batekin ere hitz egiten du, eta hor ikusten da, hori, alde batetik gan, ez dala askotan esan izan den individualista eta bakarti, ez da gutxe horik ere, herrian eitxezun mohimenduan antzematen da, bere memoriatan, antzematen da, herrian txertatu da zehola detzala bere txian inoa ertenga bizi, eta gero ideologikoki ere, nik uste jende, eta ideologia askotako jendearekin itzegitezula, eta gaur egungo etiketa horietara ez dala hain beste egokitzen. Bai, jo, bueno, bai, gaia ez da bukatzen dauko gai politikoa da, baina baiteren aipatu den ikono bihurtze horretan. Hor ere, ba, alako ezagu harri batzuk hartu ditu, eta zaila da imaginatzea, esate batereko oso ondo zan dezu, ba, beha oso mundanoa zan, bakartila zan, alde ideologikotik, itze honi nioakin, da batez ere, Parisko aldian oso gizki bini zan. Beste asko bezala, beha gere lan egin behar izan zuen bizitzeko, ez? Zatikan, hoire esan behar nuen, da ez dut esan, baina igual hori esango dut. Hemen idazleak eta idazleak aipatzen dira, bueno, baina badaude idazle batzuk katedratikoak diena, nela bat bezala hemen, eta beste batzuk
segitu behar dugu lanian. Bueno, ba, gure soldata ateratzeko. Eta piok ere bere soldata atea behar izan zuen, da lan asko egin. Orduan, han bai bilitzala bakarti, baina bestela oso mundanoa zean. Eta bere ikonoan baita ere pixka bat lotzen dugu bere figura, Karo Baroja bere hiloaren aldera, eta oso desberdinak zian. Eta berak bere memorietan kontatzen ditu bere mundanidade batzuk, batzuk oso ondo kontatuta, oso politak. Baina etzan ez, etxian egotekoa, eta afarita jute zan, da lekoxeri de lilaz, da anibiltze zan. Bueno, ba... Ba, ondo iruditzen bali mazaizue. Deskantzatzen utziko dugu Bernardo, hitzaldi bikain honen ostean, eta gonbidatzen zaituztegu bihar Baroja berriro, Volver a Baroja ziklo honen urrengo ba, ekitaldira joteko, Koldo Mitxelenan izango da, Lorenzo Silva izango dugu zazpiterdietan, eta hoxe, mila esker hemen izategatik, eta txalo bat, mesedez. Bueno, aur, aur. Eskerrik asko.